Kaixo, arratsalde on guztioi, hemen gaude Bolaleku tabernan, Bastida herrian, eta gaur aurkeztuko dugu Jaime gure laguna, mintza lagunaren bide laguna dana. Eta ber Jaime, nola hasi zinen mintza lagunan parte hartzen? Ni arratzokoa naiz, eta gero Gernikan bizi naiz. Gernikan Berbal lagunak egon ziren, eta ni orain dela 30 urte bai izango dira, Berbal lagun izan nintzen Gernikan, pare batean. Eta hemen Bastida etorri nintzenean, zuten akizunen, goten izan den, azebiri pein goten az, eta gozaldu, Bolalekun egiten dute beti, ia beti, eta orduan Bolalekun ikusi nituen nolako iragarki batzuk, mintza laguna eta aprobatzen betetzen. Eta, hasi nintzen, bete nuen, eta usuila bota nuen papel zuen. Eta, ondoni deitzen bat ikusi den, eta, gaude, ordutik aurrera. Vale. Eta zer moduz, esperientzia? Esperientzia, ona. Horako taldeetan gertatzen dena, zera modu bat nintzako bilatzen, hori da zaila. Eta, ez da, Gernikan esateko gu aztenetan, arratzaldean sortzietan, biltzen ginen. Eta, han foruan eta zeuden molako euskaltegi bat zegoen, dango jendea da biltzen ginen. Baina hemengo arazoa beste bada. Orduanena batez ere. Bastidakoak eta zuen moduko jendea zerbin asko dauka. Eta arratzaldeko iruretan, lauretan biltzea, ia zinezkoa da. Eta gero, kanpoko jendea etortzen da, arroko, eta denak elkartzea ia zinezkoa da. Eta hori da, nintzat, arazorik handien. Eta bukatzeko, Jaime, konta iguzu, zure ustez, zein da mintza lagunaren helburua edo helburu nagusiak zeintzuk diren? Ez zer izan behar duten mintza lagun helburua. Mintza lagunak hizketan ipini, eta apurka bere hizkera hobetzen joan. Eta, lehenengo hitz egiteko lotzak aldu, sartu hitz egiten ere ikasi, baina aldi berean belarria ipini eta taldean baldin badago baten bat hobeto hitz egiten duena ari entzun eta noberaren euskera foru bat entzuten du eta horrela hobetzen doa. Hori da nire ustez mintza lagunek egindartu zuten. Oso ondo, uste dut momentuz bukatuko dugula elkarrizketa hau eta eskertzen dizut galdera hauek erantzutea. Atzagin ez egin dut. Bale, posten naiz.